Apice elkarte kulturalaren izenez. Apice elkartea da Eguzki Irratiaren proiektua bultzatzen duen elkartea, bai? Eta da Jorge Rivera, Eguzki Irratiko bozeramailea, Eguzki Irratia ekin zuenez, Iruñeko irrati librea da, 1982an sortu. Dakigunez, pasaren astean, Nafarroako gobernuak iragarri zuen hiru irrati lizentzia berri emateko lehiaketa, ez? Horietako bat, Iruñan eta irabazi asmorik gabeko irrati komunitate zerbitzuetarako zuzena. Beraz, prentsaurreko honen helburua lehiaketa honen balorazioa egitea da, ez? Hau, erabat berria delako eta mugarri bat jartzen dolakoan gaudelako, ez? Lehenik eta behin azpimarratu nahi dugu irrati komunitario batentzako lizentzia ateratzea oso albiste ona dela. Bai, irrati libre dota komunitario ibilbide luzearen onarpen legala suposatzen duela. Gogorarazi behar dugu, Espainiar estatuan aspaldianik bazterturik eta legez kanpo egotea behartuak izan garela, ez? Eta hori berriz, Europar Batasunean ez da gertatu, ez? Bertan, Europar Batasunean, irrati mota hauek aspaldianik onartuak izan direlako eta frekuentziak eman eta eskaini dietela. Zentzu horretan, gogoratu nahi dugu, 2010-tik ikus-entzunezko komunikazioaren lege orokorrak irabazi asmorik gabeko irrati komunitarioen existentzia onartzen zuela, ez? Onartzen duela, baina ere, orain arte estatuak ez du horrelako lizentziarik eman, ez da eskaini ere, horrelako irrati ereduarentzat. Esan dezakegu beraz, estatuak ez duela bete haien legaltasuna eta irrati libre eta komunitarioak baztertuak izan direla, ez? Beste irrati eredu batzuekin alderatuta. Hau horrela izan da, gure partitik eskerrak eman nahi dizkiogu Nafarroako gobernuari urrats hau emateagatik, ez? Ausardia izan duelako, eta hemendik ere animatu nahi dugu estatukoari legea bete dezala eskatzen jarraitzeko. Eta irabazi asmorik gabeko irrati komunitarioentzako lizentzia gehiago eskaini ditzala. Eta aurrera pauso hau eman arren, oraindik ikus-entzunezko komunikazioaren lege orokorra nahiko urria da alde askotan eta hobetu daiteke. Gure iritziz, Nafarroako administrazioak orain emandako urrats garrantzitsua hau, irrati libreen mugimenduak. Azken 40 urtetan egindako lanaren ondorioa da, ez? Eta mugimendu honetako lehen lerroan egonda beti jakina Eguzki Irratia. Aspaldidanik aldarrikatzen ari gara irrati mota hauek daukaten existitzeko eskubidea, haien erregularizazioa eta era berean herritarren adierazpen askatasunerako eta informaziorako duten eskubidea ere. Eta ezin ahaztu gure jarduera honek suposatu dizkigun mota guztietako oztopoak, errepresaliak, ez? Besteak beste, poliziaren eskuetatik pairatu ditugun itxierak, ez? Gure kasuan, 4 aldiz itxi dizkugite irratia, gure presentzia gustatzen ez zitzaielako. Lizentzia ez izatearen ondorioz, juridikoki babesi gabe utzi gaitu eta zentzu horretan adierazgarria da orain lehiaketa honetara atera duten frekuentzia, FM-ko 105,6 dela, bere garaian guk erabili genuena, ez? Eta handik kanporatuak izan ginen frekuentzia hori irrati komertzial bati emateko. Gainera, gogoratu nahi dugu, lege orokorra indarrean sartu zenetik, Eguzki Irratiak Apice elkartearen bidez irrati komunitario gisa aritzeko lizentzia bitan eskatu egin dugula, ez? Eta zentzu horretan beraz, aitzindariak izan garela. Komunitate zerbitzuetarako lizentzia hauek ez ziren eskaintzen, baina guk bai eskatzen genituela. Eta ondorioz, galtzen genuen irrati pribatu eta komertziala gisa aritzeko lizentzia eskuratzeko aukera. Baina guk ulertzen genuen horrela jokatu behar genuela, ez? Irrati komunitarioentzat lizentzia propioak aldarrikatu behar genituela eta hori zela gure irratiaren onarpen legala lortzeko bide zuzena, ez? Kontuan izan da gainera lanean daramatzagun urtea. Horregatik, gaur hemen iragarri nahi duguna da gure burua lehiaketa honetara aurkeztuko dugula. Ilusio handiz eta gogotu
Iruñeko irabazi asmorik gabeko irrati komunitate zerbitzuetarako lizentzia hori lortzeko asmoz. Eta bide batez, Nafarroako Gobernuari eskatu nahi diogu adiegoteko proiektu humanitario eta irrati libreekin zerikusirik ez duten bestelako proiektu kamuflatuak aurkeztu daitezkelako eta horrek gure ustez Nafarroako gizartearentzat iruzur handia suposatuko. Azkenik, daia egin nahi diegu entzule, bazkide eta kolektibo sozialei gure ondoan egon daitezela, guzti erratiaren etorkizunerako erabakigarria izan daiteken garrantzitsu honetan, lan desente daukagu aurretik, eta onaino iritsi bagara, haien bultzadari eta laguntzari esker izan.